aspaldidanik euskal kulturarekin jai giroan gozatu nahi duenak hitzordu berezia dauka, Euskal Astea. 1924an hasi ziren jai hauek, geroztik ospatzen ditugu zarauztarrak oso jai berezi hauek, guretzako zarauztarrontzako eta euskaldun zalentzako oso bereziak diren jai hauek. Musika, antzerkia, bertsoak, ohiturak, usadioak, karrozak, dantzak, kirola, gehienak nola ez euskara izango dutela gaina protagonista. Beraz, garai hauetan gainera, nik uste oraindik ere garrantzi gehiago daukatela. Egitarau egiterakoan ez dugu nahi izaten gauza asko aldatu. Gainera, guri Euskal Astea eta batez ere iraila 9an ospatzen dugun egun berezi hori ez dugu gauz berezirik egin nahi izaten, baina badago urtero pilota zineman antolatzen diren ekitaldi hortan, berezitasun batzuk edo gauza berezi batzuk. Ezagertuta daude, hauten presentatu etena, ordago maketa, da, Zarauzko herrian egon zan, deitze zaiona txatarrero, katxarrero. Tresnak eta arreglatzen zituna. Garko unia zertegia puskatzen bada, bota egiten da. Kazeroan bat puskatzen bada, bota egiten da. Marmitan bat, arrazolan bat. Lehen egiten zandana, arreglatu. Orduan Zarauzko herrian, segon, garko unian pintura zalbizu dagun, inguru hortan, katxarrero bat. Karrozana, badaukagu arazoan bat, ezin du bilatu alboka batez ere, baina zaiatzen nahi geha eta usten dugu zehatu konserituko dugula. Bueno, hori izan horitzake karroza kompletua. Eta usten dugu konserituko.